Ikaselkar argitaletxeak, EKI proiektuan, Euskal Kurrikulumaren garapenerako ikasmaterialak sortu, ekoitzi eta eskaintzen ditu. EKI proiektuak jarraian zehazten diren ezaugarri bereizgarri hauek ditu. Euskal Kurrikuluma du oinarri. Pertsonaren garapen osoa eta integrala bilatzen du. Geurea den euskal kultura espezifikoaren eta kultura unibertsalaren oinarriak eskuratu, ondorengo ikasketak egin eta lan munduan aritzeko eta bizitza osoan zehar ikasten jarraitzeko. Ikaslearen irtera profila du helburu. Maila bakoitzean ikasleak bereganatu behar ditu ezagutzak, gaitasunak eta konpetentziak zehaztuta daude. Irtera profilaren arabera erabaki da hezkuntza prozesuaren kurrikulum osoa. Oinarrizko konpetentzia orokorrak ikasarloetan lantzen dira. Ez da nahikoa jakintza akademikoa eskuratzea. Edozein bizitza egoeratan konpetentea izatea lortu behar du ikasleak. Pentsatzen eta ikasten, komunikatzen, elkarrekin bizitzen, norbera izaten eta egiten eta ekiten jakin beharko du. Integrazioaren pedagogia du ardatz. Egoera erreal baten aurrean ikasleak egoera horretan behar dituen baliabideak bilatzen eta erabiltzen ohitu behar du. Bakarrik naiz talde lanean irtenbideak aurkitzen saiatu behar du eta ikasi duena egoera berrietan bilatu. Ikaskuntza kooperatiboa bultzatzen da. Taldean lan egiten dute. Ikaskuntzan oinarritutako esku hartzea bultzatzen du. Lankidetza konpartitua da helburu eta horretarako kide bakoitzaren rolak aldez aurretik zehaztuko dira. Euskaran ardazuriko eleaniztasuna garatzen da. Hizkuntzen trataera integral eta integratua garatzen du euskararen ezagutza eta egoera bakoitzak eskatzen duen erabilera egokia ziurtatuz. Konpetentzia digitalaren lanketa unitate didaktiko guztietan txertatzen da. Autu pedagogiko berria izan da IKT-en erabilera alor guztietan txertatzea. Ondorioz, IKT-ak hezkuntzaren zerbitzura jarri eta haien bitartez onura pedagogikoak indartu dira. Unitate didaktiko, arlo eta ikasturteko helburuetan markatuta dauden IKT-aren lorpen mailak eta horien mesedetan, jakina, unitate guztietan konpetentzia digitala lantzeko berariazko jarduerak proposatzen dira. Ebaluazioa oinarrizko konpetentzien lorpenean oinarritzen da. Ebaluaziorako proposamenean ikasleak oinarrizko hezkuntzarako irteera profilaren oinarrizko konpetentziak, disiplinarrak eta metadisiplinarrak bereganatu dituen jakin nahi da. 3 ebaluazio mota proposatzen dira. Ebaluazio diagnostikoa, unitate didaktikoa proposatzearekin batera, ikasle eta ikastaldearen egoera eta premiak ezagutzeko. Prozesuko ebaluazioa edo ebaluazio ezigarria. Ikaslearen unean uneko indarguneak eta ahulguneak antzemateko eta erabaki egokiak hartzeko. Ebaluazio egiaztatzailea. Ikaslearen errendimendua neurtzeko eta neurri zuzentzaileak jartzeko. Eta amaitzeko irakaslearen konpetentzia garatzen da. 21. mendeko eskolak egungo ikasleen gaitasunak garatzera bideratutako ikasegoerak sortu eta kudeatzeko gai izango diren irakasle konpetenteak eskatzen ditu. EKI proiektuak esplizitatzen duen proposamen kurrikularra gelara eramateko irakasleek izan behar dituzten irakasgaitasun horiek eskuratzea ahalbideratzen duten ibilbide formatzaileak diseinatzean eta eskaintzean datza gure erronka.